Nerea Ibar Zabalek bizimodu aldaketa erradikal batera presaka egokitu behar izan dutenen istorio bat dakar. Idazle eta bertsolari bizkaitarrak estreineko novela du Bar Gloria izenekoa. Susa argitaletxearen eskutik aurkeztu du gaur Donostian. Bizimodu aldaketa erradikal batera presaka egokitu behar izan dutenen istorio bat da Bar Gloria. Etxearen esanaia aldatu, lur berrira errotu eta lehenbailen hasi nahi izan dutenena. Ana, Rakel eta Miguel mai berean esertzen dira gauero, taberna itxi eta garbiketa lanak amaitutakoan. Sarrerako atearen gainean disekatutako idiburu bat dago esekita, eta bere begietatik erreka bazterreko taberna handi bat ikusten da. Herriaren erdigunean kokatua, tren geltokitik gertu. Inguruan daukadan paisaia bada, bai tabernena, bai nekazal tradizioarena, eta konkretuki hor, herrikirolen kasuan edo, idiaren simologia erabili du, tabernan bertan ere idiburu disekatu bat dago, baina gero nola harremantzen den jendea animaliekin, nola zenbait gizon saiatzen diren abereak bezatzen dituzten moduan, bezatzen beste pertsona batzuk ere, ez, pixka bat lanaren bitartez, eta hor, taberna hortako emakumeak edo identitate ezain maskulinoak, nola dauden zurrunbilo hortan harrapatuta, gertuko sentitzen dudan esparru bat da, eta nahi nuen nolabait irudikatu espazio bakarrean bi izaera horien talka. Bar Glorian ideia pixka bat duela pare bat urte edo sortu zen, gero kulturako diru laguntza jaso zuen, eta pixka bat hor behartu ninduen denbora batzuk respetatuta martxan jartzera. Hasieran hori, neukan lekua, neukan taberna eredu hori, ez, baserriko simbolo pila batekin, baina herri industrializatu batekoa, pertsonaiak ere bai, eta pixkanak hasi nintzen estena horiek aletzen, denbora salto askoko liburua denez, nahi nuen nahiko argia izan zedin zentzu hortan, eta argi ikusten une bakoitzean zein den taberna, zein den espazioa, industria, paisaia urbanotik nekazal paisaia hortarako saltoak, eta pixka bat josita, zerbait trinkoa lortu dudala uste dut. Berez, 2008an jasunen diru laguntza, ordurako banaukan zirriborro bat, eta horrek behartzen duen bakarra zen urte betean zerbait egotea entregatuta, eta horrekin diru laguntza, gero ez zegoen zertan argitaratu, ez? Orduan, beste urte bete hartu nuen lantzeko Susako leirerekin, orduan edizio prozesua pixka bat horra hasi zen, hasierako urtea bakartiagoa izan zen edo, pixka bat dena botatzea eta hori, eta hurrengo urtea gehiago ordenatzea, txukuntzea, moztea, eta prozesu interesgarria, momentu askotan gozatu dudana, beste batzutan blokeo batzuk ere izan ditu dana, baina berria niretzat.